Bueno, egunon, ezer benen eskerrik asko Anderri, benetan. Etorri zaralako, zure izena, zure ideiak horre kontrastatzera. Eta, bueno, nire partetik, bai, nire ikerketa gaiak bestelakoak dira, baina, bueno, ikerketa oso espezialista, oso fokatua da, eta beti behar dozu pizkatxo bat, ikerketa sakon baten ondoren, pizkatxo bat aire hartzea, eta euskalduna izan da, beti erakarri nau jakin euskal kulturaren eztabaida klasikoak, eta hemen eztabaida klasiko eta mamitsua eta erakargarriagoan niretzat. Eta horre garaian hitz egiten gendu zen gauza batzuetatik abiatuta, hasi nintzaion gaiari heltzen, honelako beste asmorik gabe, usteot hemen aurrean, gai honi buruz nik baino askoz gehiago dakien jendea dagoela, ez nazo horre sakon, aipatu dozune igual nik esan dudala, hori ez dut ez da. Osea, ez nazo, nik joan naz nik neukazan argudioak, lotzen, ikusten handik eta mendik, eta zientziaren azkenean, zientziaren filosofiaren ikuspegitik edo, balorazio bat egiten eztabaidarena, bai? Ni egia esan, ez dut ukatuko, nire joera da gehiago paleeuskerikoa, baina eraireki batetan eta kirol moduan esateko, bai? Orduan horrela egin eban. Eta, etekina da, gaur saiatuko nazena pizkatxo bat laburtzen, eta honela deitu neutzon asuntuari, gero akademian hor ikerlarien sare sozial batetan igo neban, eta hortik badator hemengo aukera, ezta? Nik hau ikusi neban, ez? Aizkora eta bestelako aitz ez dakigu, baina monema, ez? Zatitxoak bai badaukie, aitz hitz batzuek daukie hor hasieran, beste batzuk ez, gero gidoi hori da aurrean edo azkenean egon, aitz tramankulu hori badaukienak zelakoak ziran, ezta? Hemen, bi jarrera nagusi, bata izango litzateke deitu dena paleeuskerikoa, eta beste izango litzateke indoeuropeaista. Hombre, esan daiteke bai, baina, romantzeak gehiago erabiltzen dira, bai, baina, beste aldean dinogu. Ez dira inbeste romantzen argudioak erabiltzen, baita beste hizkuntza indoeuropeoanak, ezta? Oso labur, paleeuskerikoen hipotesi izango litzateke paleolitikotik aitzezko eta harrizko, hori da puntu bat garrantzitsua, ebakitze tresnak erabiltzen ziren, tresna horiek euskeraz daukiez aldaerak, hemen izan daiteke H-A horrela, eta honek iradokitzen dau, termino hauek datozela paleolitikotik. Euskerak antzinatasun itzela badauka, hau izango litzateke zantzu bat, hau paleolitikotik datorrela. Bale. Aldiz, indoeuropeistak zer esaten dabe? Anderrek aipatu dagoen bezala, tresnak harrizkoak ziran, ez ziran aitzezkoak. Aitz eta harri be, euskeraz bi gauza desberdin dira, ezin daitezke hain estuki lotu, eta azkenik aizkora hobeto azaltzen da astiolaren, latineko astiolaren ikuspegitik. Bale? Hori da orain egingo dugun. Ikusiko dugu euskal aizkora ustez aitzezkoa, edo erromatarren astiola horre benetan zer erlazio daukien, edo zer pentsatu daikegu. Nahindarrek esan dagoen bezala, hizkuntzaren bidez ezin gara oso urrun heldu, baina, beti horrela gauzak mugitzea interesgarria da, ezta? Orduan, 5 galdera, edo 4 edo 5 egingo dautzodaz honi buruz. Aitz harri, terminoak, eta gero filosofiatik beste gauza bat, bai? Lehenengoa da aitz harri famatu hori da eztabaidaren koska bat. Hemen adibidez, Joseba Lakarrak, ez dut aurkituzko tur zientifikoa, baina Quintanak esan eban. Joseba Lakarrak zuhurki adierazi du tresnak aitzez barik harriz eginda dagozela. Joseba Lakarrak egia esan, ez dauka oso gustoko kanpoko disiplinetako jendea, linguistikara edo hizkuntzalaritza etortzera, honek hanka sartu eban paleantropologian, nik uste ez oso ondo. Eta oraingoaz, zergaitik? Hemen, suposatzen da, klaro, aitzezko eta bakitze tresnak dauzela harrietatik eginda. Bai, baina paleantropologian oso dokumentatuta dago, gauzak ez zirela egiten ondoan eukitzako gauzekin. Gauzak
esan gure lehen gai hori, sukarri edo silex adibidez, gehiago erabiltzen ziren, sukarri edo silex horregaz, nondik etortzen ziren? Harri itxurari eduki baino lehen. Harri dago, lehen gaia handiagoa zan. Baina lehen gaia askoz handiagoa zan, eta azkenean noratzen gara arrobietara. Hau da, aitz edo hatz edo handien arrobietara. Hauek dokumentatuta dago, Urbasan, Landetan eta hemen adibidez daukagu, arrobietan, egozan, hor adibidez silex edo beste materialen, eta hortik aitzetatik hartzen ziren geroko aitz txikiak eta hoiek harriak, ezta? Beraz nire lehenengo itaban izango litzateke, aitz harri paleoantropologian lotuta badagoz, zelan ez dira gongo aizkoran eta beste sendiko terminoetan agertuko, ezta? Bueno, baina baleike hau izatea zera fisiko bat, eta euskerak ez eukitzea hori, ezta? Baleike, aitz eta harri ez egote euskeraz lotuta. Bueno. Hemen, lehena hau esaten, izan zen, Gorostiaga ez dakit? Bi pasatu dituzu. Bi, ez da? Kontrolatzen zelan pasatzen da. Bale. Hemen, irakurketa indoeuropeistaren funtsa edo lehen gakoa da Gorostiagak esan ebana 1958an. Esan eban, aizkora. Generalmente se alega como prueba de la existencia del euskera, el nombre de aizkora como proveniente de aitz, peña, roca, entzun, hau garrantzitsua da. Pero tal etimología tropieza con que aitz no es propiamente piedra suelta, sino bloque, peñasco. Vale, osondo, onartuko dugu Gorostiaga. Hori, baino, justu, ez dakit aurreko parafoan, emoten du aitzen etimologia, eta esaten du aitz, peña, roca, oso ondo, hemen formato oso berezia daukagu, ezta? Zein da aurreko etimologian emon zana? Mitxelenak emon eman. Eta zer jarri eban mitxelenak? Aitz, atz, peña, piedra. Eta zer esaten dau kanonikoa dan askuik? Aitz, peña, piedra. Ostras, Gorostiagak, zer kurioso, kendu eban hemen ekuaziotik harri hitza, zergaitik? Hau argudiatzeko, aizkora ez dela aitzezkoa, eta harri horrek ere zentzurik ez daukala. Baina hemen, askoek eta mitxelendak ondo nortzen dabe, euskerako daukala hori. Ordun, eskenean kotoratzen dodan. Sabi, teklatua. Bale, ez amendik kotoratu. Bai. Bueno, ikusi euskeran, benetan, igual asko kanka sartu eban eta mitxelen da kanka sartu eban, ez da? Eta igual Gorostiagak errapatu eban. Eskaneatu dagigun euskera. Zer dago euskera? Arkaitz, hitz bat, harrikaitz hor sartuta. Baina horrelako daukaguz, andana bat. Aitzarri, atxarri, aitzarripe, aitzpe harpe, hauek adibidez bateragarriak, karaitzarri, arobia, aitzaren, bueno, norbein interesatu bota badago, irakurri dagiala horri idatzita dauena, eta horrela mitxelenak esaten eban, esaten zuen, aitz, peña, harri, piedra, en toponimia son prácticamente equivalentes. Batek esan daki, bai, etimologian bai, baina gero manufakturan ez. Eske manufakturan bai egozan, lehen esan dugun bezala. Bai, eta bueno, gehiago dagoz, baina botako dut bai. Kasu konplexuetaren nire ustez kuriosoak diranak. Hau adibidez, hizkuntzalaritza, esan gura dut, honetaz hizkuntzalarri euskaldunek, euskalariek badaukie etimologia hau eginda. Zuaitz, bai, zuaitz. Etimologia eginda dago, euskalaritza ortodoxoan dinot, zur aitz, bai? Zer ikusten da hemen? Zurezko aitza. Aitza hemen ze zentzu dauka? Zura, hau da, egurra ez da harria, ez da aitza, ez da... Zer dago hemen? Behar bada intzina, hau da hipotesi bat, behar bada intzina aitz honek ez eukan bakarrik harri edo roka zentzua, baizik eta eukan manufaktura zentzua. Zur aitz. Bueno, badakigu, paleolitikoan guritzat da harrien aroa edo aitzen aroa, baina izatez argi dago egurra eta ezurrak askoz gehiago erabiltzen zirela lehen gaitu pisa,
Harriak baino, ez? Normala da, gelditu dira harriak, baina askoz gehiago nintzen izan. Baitu, euskeraz dagoela lotuta, zur haitz behar bada, haitz dago hor manufaktura gisa. Baina baitu beste kasu hau, haitz lur, tierra dulce, mejor, más negro, menos fácil, zertarako, lantzeko. Hau igual, hipotese gisa, hau igual izan leike termino edo jatorri paleolitikokoa eta honek eta hau neolitikokoa. Ez dago jakingo inoiz, baina bueno, hipotese gisa batek da. Vale. Beraz, bigarren itauna zen, haitz eta harri euskaraz bat datoz, zergaitik ez aizkoran. Vale? Jo dugu narrela. Eta azken eztabaidatxoa, Anderrek bota dau, eta Traskek, bai, hain baloratua dan linguista, esaten eban, are considers Sandstone princess really plausible? Ez? Justu Anderrek esan dabana. Hombre, hemen jarri dut nik, Anderrek esan dakoa. Zelan da posible artasi batzuk arriskoak edo aitzezkoak, ez da posible, ez da bideragarria, ez? Horrela eginda zaila da, ez da? Bueno, esango nuzkio Traski, behitu, kontxo, hau luma da. Zer luma? Zergaitik da, luma, honek ez dauka luma itxurarik. Jakina, hau dator, antzina, luma erabiltzen zelako tintagaz, ez da? Eta zergaitik ez da hori gertatu euskeraz. Artasiak, jakina, orain ondelakoak dira, baina batek daki antzina, artasi edo horren jatorriak zer deitzen eban. Antzina ondelakoak izan daiteke esan artasiak, bai? Ez birekin, baizik eta bategaz. Eta gero, honek izan dagoen bilakaerak bezala, honek ere izan dagoela. Bueno, baina hemen dago beste argudio bat, gero esango dut oso valorazio horrela harinen egongo dela, denbora emoten badost. Eta beste koska hau da. Aizkorek badaukala bezendia, aizkolak badauka bere familia, euskeraz, astiolak ez dauka, bai? Eta horrein ikusi daiguna, neskatxo hau, bai? Jokatu daigun pizkatxo bat buruz, ikusi daigun neskatxo hau. Zein da bere zendia? Betxu ondo, A ber, orain neskatu ikusten dugu eskerrean eta eskuinean. Zein izango zenduen dela bere benetako zendia? Neska ilegorri hauena. Eskerrekoa, ala eskumakoa. Bueno, burua daukan edonok, argi esango leuke zein da probabilitate gehienez bere zendia, ez da? Bardina da, aizkora eta aiztiola. Aizkora bada aitzoratua, ez da? Adibidez, bueno, etimologia posible bat, hemen gainerako horren ez zaitut ikusten, baina hemen norbaitek proposatua. Aitzoratua izan daiteke, bai? Eta badauka aitz lan abezen zendia. Gure neskatxo ilegorriak bere sendi ilegorrian bezala. Aldiz, aizkora astioratiko etorriko balitz, zelan azaltzen da? Hemen, tresna bakoitzak bere badauka. Eta hori bai, aitortu behar dautzot, Anderrek lortu dauala. Orain bitzarronetan proposatu dauan lanaz lortu dau teoria indoeuropeistaren utxune bat betetzea. Oraindik nik, ez dut ikusi eta ez dut uste dagoenik, sendi hau azalduta berez teoria indoeuropeistaren barruan. Nik uste hau, Anderrek egin dau oso ondo, eta uste dut bete dozula utxune bat hor teoria horretan. Batek daki, behar badan zerret dauker arrazoia. Baina, nik zentzunez jokatea gustoko daukadanez, asti terminoa, zer izango litzateke, igual hor dago beste norantza bat. Ikusi daigun asti terminoa, aizkoraren partetik, eta ez erromatarren tresnen partetik. Airean usten dut, eta gero berreskuratuko dugu. Beste termino bat, beste eztabaidaren punto bat, uste Anderrek ez dagoela aipatu da, erronkariko sudurkaritza. Jarri arreta, hau oso kurioso dalako. Erronkariko sudurkaritza. Bueno, hemen ikusten dugu Gaiarre, bakizu euskeraz idazten ebazela eskutintzak bera matxuri eta bar, eta erronkarin badago gauza bat deitzen dena sudurkaritza, eta Gaiarre entzungo bagendu gaur, entzungo gendu igual esaten ainster, ainsterto, ainsto, aiztur, eta bar, ene hori edo sudurkaritza, bai? Beitu, jarri arreta. Gorratxateak esaten dau. Aizkora se explica perfectamente a partir del latín astiola. Betiko, ¿está? Gorostiagatik. Con diptongo nasalizado en dialecto rocalés. Perfecto.
Gaiarreren sudurkaritza horrek azalduko leuke aizkora datorrela Astiolatik. Eta nondik hartzen dago gorratzateagi? Mitxelenatik. Mitxelenak esan esan zuen, para aizkora podemos admitir como probable un primer elemento anitz, badakizu hau, hipotetikoa edanetz. Bai? Bien, orain arte ez da arazorik, ez da? Bale. Asuntoa da, Mitxelenak, 1997an, onartu zuela, esango dut, zilegizkotzat, jo eban Gorostiagaren teoria, esan eban, propone Gorostiaga Astiola, explicación que me parece preferible a todas las demás. Proastiola izango zen, kasu honetan Mitxelena. Baina aurretik, 1999an, Mitxelenak proposatu ebanean anitz edo anetz, zer sostengatzeko, zeri euskarri emoteko proposatu eban. Honi, no hay seguridad de que en Aitzur, Aiztur, etc. entre aitz. En todo caso, en latín lastia, etc. No, bueno, hemen justu ez da ikusten. No parece tener más verosimilitud edo horrela. Ez dakizan amaitzen dagoen hemen, ez? Hau da, garai honetan, Aiztur, erronkariko sugurdurkaritza, argudio bezala, proposatu zuen garaian, proaitz zan, Mitxelena. Gehien bat, dakizue hau beti probabilitatez hitz egiten dagoen jendea dela, eta zientzian hori ohitura da. Baina hemen, gehiago da proasti, eta hemen ez eban errepikatu erronkariko sudurkaritza. Zergaitik, ja, etzalako konsistentia, etzalako trinkoa. Lehenengo erronkariko sudurkaritzak, apoiatzen soskarri moten bautzon, proaitz teoriari, gero ja, ez da beste zentzurik. Beraz, 1997an, ja, ez eban nahi batu. Hor, Mitxelenak jakingo eban, ikusiko eban horretzala trinkotasuna mantentzen. Gorrotxategik, bai, baina hemen, jauzia egiten da jauzia, hau da, nik uste trinkotasunaren kalterako dela. Bueno, hau da bitxiko gara ez da? Hasieran aitz da zilegiena eta erronka horriko sudurkaritzak azaldu daike, gero ja ez, eta hemen gorrotxategik errapatzen da. Eta hemen Gaiarre eztabaidari begira, ez da? Zer gertatzen dan nigaz. Gaiarreri esan da, Gaiarrek nik uste erantzungo ebala. Anitzek, Mitxelenak hasieran arrazoia badaukan, nire sudurkaritzak euskarri moten datzo, aitz teoriari, aitz ikuspegiari. Bueno, baina onar dezagon behimeneikoz, bai? Bale, igual orain esandeko guztiak ez dauka zentzurik eta aizkorat badator Astiolatik. Oso garrantzitu da zientzian hipotesi alternatiboak sokoratzea. Jakina, zuri ez dautzozu, zure teoriari ez dautzozu indarrik emongo, ez badozu sokoratzen kontrakoa. Eta orduan, 5. galdera, zientziaren ikuspegitik, non dago frogatua asti ez datorrela protoaitz termi batetik? Horrein lortuko dozue. Espainolez, gaurko espainolez erabiltzen da marihuana, bai? Eta marihuana dator, horrela oskatzen da, egungo espainolez, inglesetik datorrelako, inglesez eraginez, bai? Baina inglesak nondik hartu eban marihuana hitza? Mexikoko marihuana edo marihuana, eta egia da, Mexikon ere, batzutan marihuana ahoskatzen dela, bai? Baina estenatoki honetatik. Bardina, ez dakigu bardina gertatu zan dela ez aizkoragaz. Onartuta ere aizkora datorrela Astiolatik, batek daki. Zergaitik, oraindik ez dakigu Astiola datorren protobaskoniko aizkiola edo horrelako baten partetik, ez dakigu. Baina hau, behintzat komentatu beharko litzateke, komentatu beharko luke teoria batek osoa edo trinkoa izateko. Vale. Bueno, beraz. Zelanto dan? 8 segundu. Zientziako berrikuspen bat egiten badugu bi teorietatik, badakitat nerrek hau ez daukala oso gustoko, baina zientzia, hau bai, oso objektiboa dela. Errega batu dizu da. Bai. Orain arrokatuko dut, emon dauztasun minutua. Gero postrean nik horrenduko dut.
hartzen badugu zor, hiru irizpide, oso oinarrizkoak zientzian, bata bakuntasuna, goz ezaguna da, la navaja de Ockham deitzen da bena, edapena eta trinkotasuna, ez naz horretan sartuko, ja naziagia gertadakiguke hor hemen irakurketa, baina bakuntasuna haitz teoriak irabazten dau. Gauza berdinak azaltzen dauz gauzak itxiagorekin, edapena erlazionatuta dago, gauza berdinekin gauza gehiago azaltzen dauz, eta trinkotasuna azalpenen artean oso ondo egiten du haitz teoriak ez da esain beste Anderrek. Anderrek adibidez, esan dudan bezala, hipotesi indo-europeistaren utxune bat bete dau. Zer egin dau? Terminoak handik eta hemendik leku desberdinetatik azaldu. Utxunea beteta dago, baina zientziaren ikuspegitik, ez dakigu zein dan egia, baina zientziaren ikuspegitik, zientzian erabiltzen diran irizpidetatik egiazkotasun gehien edo baliztatu beharko geuzkio genioke haitz terminoari. Bale, bueno, hau da sintesi bat, ez gara gehiago luzatuko, gainera 20 minutu daukaguz, eta egin dodana da, 5 galdera hauek, 5 titaun hauek, errepasatu, eta hor balorazio bat egin. Arregi dago nire bihotzan dara doan, baina beste gauza bada ere, badaukat ere garuna eta arrazoimena, eta pizkatxo bat objektiboki, zelan epaitu daiteken eztabaida bat posible dela. Bueno, eta azkena, hemen ja, ez da gaientasun edo aldaretik hitz egiteko, baina suposatu dugun benetan gauzak ondela dira, ezta? Egin daiteken balorazioa, benetan atzean dagoena horrela dela, bai? Suposatu dugun haitz teoria hobeagoa dela eta azberaz hainbeste. Suposatu zau, zergaitik joera hau egungo euskalaritzan ondelako azalpenak emoteko latinezko astiola edo indoeuropear ez daki zer edo Germaniako Messner egonik zer daki. Hauek. Bueno, nik hemen hiru gauza ikusten dodaz. Bata izango litzateke postapologismoa eta postsabinismoa, hau da, garai batetan euskararen apologetak egon ziren, ezta? Sabino ere etorri izan euskara garbitzera, eta hor kontrako, 20. mendeko azkenetik, hor kontrako hiera bat egon da, hau da, euskarak ez da guztia saltzen, euskara ez da hain ideala, euskara ez da hain aintzinekoa, eta euskeran ez da garbi mantendu behar asmakizunekin ere, ez? Nik txikitan ikastolan entzun da horrelako gauzak asko entzuten ziren gara horretan, ez da, erlizioko irakaslak ez edo. Ez que euskarazko aditzek daukaten tu altzizki hori da, dator latinetik, tutik dator. Eta gure euskarak irakaslak esaten zigun, edozein hitz kanpokoa hartu eta euskaraz deklinatzen badozu, ja hitz euskalduna da. Osa, egon zan hor, alde batetik egon zan garbikeri joera bat, gehiagizkoa, suposatzen dut batzuen ustez, eta gero etorri zen kontrakoa, ja, edozein hitz mundukoa, ja, euskalduntzen dugu, nik zerrakit, aitzatzia jartzen badutzu, bai? Beste gauza bat dago, ni akademiakoa naz, baina akademiako morrontzak latzak irala, eta nor dago akademiako unibertsitate, instituto eta guztien hierarkietan, goiko parteetan, indoeuropeak dauz. Euskal Herriak ez dago kontatzen akademiaren munduan gehiagin. Bai, akademiako egiturak estatalak dira. Ez dago agorendik gure estatua. Hemen beste norbait dago. Beraz, zure azalpenak gura badozu hor ondo kokatzea, goian dagoenaren teorietan sartu behar zara. Bai, ez dut honekin esan nahi, hau, hotza eta kalkuladorea danik eta bar. Ez, benetan, emon daiteke joera hori era naturalean. Zergaitik, gure adimen ezarpenak, gure eskema mentalak, ja indoeuropeo. Ingurune batetan gagozanez horrela daukaguz. Eta orain lotzen dut hasieragaz. Zeran esaten da espainolez eta ingelesez instrumentos? Instrumentos de piedra. La edad de piedra zelan da inglesez, Stone Age. Claro, ben, ez hau da indoeuropeoa. Ez que guk euskaldunok igual ez daukagu mentalitate hori instrumentos de piedra edo de piedra. Guretzat zan, haitz, aroa eta haitz tresnak. Beste,
jokatzeko modu bat. Baina, era naturalean, konturatu barik, gagoz indoeuropeen mundu honetan eta gure azalpenak daukie era horra joateko. Bale? Eta? Bai, ona da azkena, eta